Bueno, klasean esan nuen bezala, aurkezpen honetan hitz egin nahi dut streaming plataformei buruz. Streaming plataformak dakizuen moduan ari dira telebista ikusteko ohitura asko eraldatzen eta orduan hor euskara eta bezalako hizkuntza nola gelditzen ari diren nahi nuke aurkeztu. Eta horretarako, pues, kongreso batean aurkeztu nuen komunikazio batean oinarrituta, pues prestatu dut bideopilula hau. Lan hau berez ez nuenik bakarrik egin, beste ikerlari batzuekin batera egin nuen, eta hor dituzue haien izenak, batzuk Euskal Herriko Unibertsitatekoa dira, beste bat Compostela Santiagoko Unibertsitatekoa, beste bat Kataluniako Pompeu Fabra Unibertsitatekoa, eta beste bat Euskal Gorren elkarteko idazkaria. Gero lanaren helburuak eta lortutako emaitzak ikustean ulertuko duzue zergatik osaketa hau. Eta agertzen da baita logoan ikusten duzuen bezala Europako Parlamentuko berdeen taldea. Ezer baino lehenago, ikus dezagun apur bat gainetik nola dagoen harpidetza bidezko streaming bideo plataformen egoera. SVOD deitzen dira, Subscription Video On Demand deitzen dira plataforma hauek, eta hitzak berak adierazten duenez, hemen harpidetza bidezkoak sartzen dira. Sartzen esaterako YouTube edo Vimeo edo horrelako plataformarik. Soilik harpidetza bidez funtzionatzen dutenak. Eta pues, adibide gisa hor dituzue Europako merkatuan gaur egun handiena direnak Netflix, Amazon Prime Video eta Walt Disney Company. Orduan, eskerreko grafikoan ikusten duzuena da harpidetza kopurua SVOD plataformetan, streaming harpidetza bidezko plataformetan, Europan 2017tik 2022an. Oso harin joan da harpidetza kopurua igotzen. Ideia bat egin dezazuen, Estatu Espainolean Netflix 2016an sartu zen duela 9 urte eskaz. Eta geroztik pues, hartu du merkatu gota ikaragarria. Euskal Herrian, adibidez, populazioaren erdiak baino gehiago dauka jadanik Netflix etxean. Eskumako grafikoan duzuena da 3 plataforma horiek, handienak direnak, merkatuaren ze kuota hartzen duten Europako hainbat herrialdetan. Orduan, 3 artean oso merkatu gota handia hartzen dute. Orduan, hortik ateratzen dira ondorio nagusiak batetik oso hazkunde handiko fenomenoa da, bideoplataformena, eta bestetik zerbitzuen konzentrazio oso handikoa baita. Honek zer eragiten du? Honek hizkuntzari dagokionez eragiten diona da, gero eta gehiago ikusentzunezkoen hizkuntzaren eskaintza dagoela plataforma pribatu gutxi batzuen esku. Orain arte, telebista tradizionalaren inguruan, telebistako hizkuntza, neurri batean estatuak berak markatzen zuen telebista publikoen bidez, eta merkatu nazionalek markatzen zuten telebista pribatuen bidez. Eta herrialde bakoitzean, hizkuntza nagusia telebistan, hizkuntza ofiziala edo hizkuntza nagusia izaten zen, hori zen ohitura. Eta era berean, telebistaren edukia eta hizkuntza bera estatuen arauketaren menpe zegoen neurrian, posiblea zen hizkuntza politikak ezartzea. Hizkuntza bat ezabatzeko edo hizkuntza bat indartzeko. Gaur egun ikusentzunezkoen eskaintza plataforma global haundi eta zentralizatuen esku gelditzen den heinean, administrazioek, oro har eta estatuek zehazki, ahalmena galtzen dute ikusentzunezkoen hizkuntza politikak ezartzeko. Eta hau, Euskal Herritik begiratuta arazo bada. Ez eren, guk arlo honetan eduki ditzakegun eskumenek gero eta balio txikiagoa dute plataforma hauen aurrean. Hau da, apur bat panorama, esan behar da, oro har, Europan oso informazio gutxi dagoela plataformetako hizkuntza
politikari buruz eta hizkuntza errealitateari buruz. Europan bada, ikus-entzunezkoen observatorio bat, behategi bat, European Audiovisual Observatory, eta observatorio honek informazio eguneratua jasotzen du Europako zine aretoetan eta are telebistetan ematen diren edukien jatorriari buruz. Honen atzean dagoena da Europako erakundeen politika bat, hamarkadak ditu politika bat, Europako ikus-entzunezkoen industria babesteko. Orduan, zinemaren eta ikus-entzunezkoen arloan zelan estatu batuetako produktuek merkatuaren zati oso handi bat jaten duten, pues Europak bere ikus-entzunezkoa defendatzen du. Esanez, aniztasuna ari direla defendatzen, Europako kulturak, hizkuntzak eta bar ari direla defendatzen, baina susmoa normala da edukitzea, benetan defendatzen dena industria dela, Europako ikus-entzunezkoen industria. Eta ez hainbeste Europako kulturak eta hizkuntzak. Orduan, politika horrekin aurrera eramateko, Europako erakundek, observatorioaren bitartez, behatu egiten dute ematen dena, jatorrikoa den, noraino den Europako ekoizpena edo noraino den Amerikarra edo atzerrikoa, eta horren araberako neurriak eta politikak ezartzen dira. Orduan, ezartzen dira kuota batzuk, Europako telebistek hainbesteko edukia eskaini behar dute Europako produkzioekin, Frantziak bere kuota sistema propioa du, eta Frantziako produktuak babesten ditu, eta bar, eta bar. Baina, hau dana esan bezala ikus-entzunezkoen jatorriari dagokio. Europak ez dio bat ere begiratzen, eta observatorioak ez dio bat ere begiratzen, produkzioen hizkuntzari. Orduan, badakigu nongo pelikulak ematen diren, baina ze hizkuntzetan. Eta hori importantea da hizkuntza politikaren ikuspuntutik. Hori dela eta, Europako Parlamentuko berdeak eta Europako Aliantza Librea deitzen da taldea, berden taldeak enkargu bat egin zigun lan hau egin genezan. Alegia, zein den panorama, zer dagoen plataformetan hizkuntzi dagokienez, eta lan hau eginda, haien asmoa da, Europako erakundeak nolabait, haien aurrean datuak ipini, eta eskatu politika bat garatzen has daitezen ez soilik ikus-entzunezkoen jatorriari begiratzen diona, baizik ikus-entzunezkoen hizkuntzari begiratuko diona. Hori da lanaren kontekstua eta lanaren helburua. Lan hau egiteko lau ikuspuntu edo lau helburu jarri genituen, batetik jakin nahi genuen zein den hizkuntza gutxituen egoera, beraz hizkuntza gutxituen auzia planteatu genuen mahai gainean. Bigarrenik, ingelesaren nagusitasuna herrialde bakoitzeko hizkuntza ofizialekiko, esan nahi baita, gauza bada hizkuntza gutxituak nola dauden edo ez dauden plataformetan, baina beste gauza bada herrialde bakoitzean hizkuntza nagusi batzuk izanik, hizkuntza ofiziala izanik eta bar, non gelditzen diren hizkuntza horiek ingelesaren aurrean. Zeren neurri batean gertatzen ari da hizkuntza handi ofizial batzuen nolabait esatearen gutxitzea edo pisua galtzea ingelesaren hegemoniaren aldean. Hau importantea da, ez berez hizkuntza horiek defendatzeko nahiko daukagu, nik esango nuke gurearekin, baina bai momentu batean aliantzak eta ezartzeko eta hizkuntza politiken beharra aldarrikatzeko. Ez soilik hizkuntza gutxitua defendatzeko, baina baita ere, bezalako hizkuntza batzuk ere defendatzeko ingelesaren hegemoniaren aurrean. Hirugarrenik planteatu genuen ezgaitasun sensorialak bereziki entzumen arazoak eta ikusmen arazoak dituztenentzako irisgarritasunaren gaia, ikus-entzunezkoen kulturan bizi gara gero eta gehiago, informazioaren gizartean neurri batean ikus-entzunezkoen gizartea da, eta ikusteko edo entzuteko arazoa dituzten pertsonentzat, hemen badago muga oso handia. Beraz, Europako erakundek aspaldi dituzte hainbat neurri ikus-entzunezkoen irisgarritasuna bermatzeko, eta eskakizuna daude, arauak daude, eta bar, baina ez da lotzen hau hizkuntzaren beraren, hizkuntza mintzatuaren edo idatziaren auziarekin, eta ikusiko dugunez importantea da. Eta azkenik bada beste gai bat, Europartzat onartzen ez diren hizkuntzena,
modu kolokialean esango genuke etorkinen hizkuntza, baina hori ere polemikoa da. Noraino arabiera, noraino da estatu espainolean etorkinen hizkuntza eta ez hizkuntza historikoa. Arabieraz gehiago hitz egin da, peninsularen zati askotan denbora luzeagoan hitz egin da espainolez baino, gaztelaniaz baino. Beraz, esaten dugu, Europartzat onartzen ez ziren hizkuntzak, baina kontinentean milioika pertsonen hizkuntza dira, eta horren jakin nahi dugu, horiek nola gertzen diren plataformetan. Horretarako egin genuen kontaketa bat, 3 plataforma nagusiak hartu genituen, Netflix, Prime Video eta Disney Plus, eta eskumako grafikoan dituzue 3 plataforma horien merkatu jotak Europako 17 herrialdetan. Europako 17 herrialde horiek mapan dituzue, herrialde nagusiak agertzen dira, ez denak, baina, uste dugu lagina handia dela. Kontuan hartzen badugu, plataforma bakoitzak, herrialde bakoitzan katalogo bat duela, katalogo horietan 5.000, 6.000 film agertzen direla, bider 3 plataforma, bider 17 herrialde, bider hainbat eta hainbat hizkuntza bai audioan, bai azpidatzietan, eta bai audio deskribapenetan, konturatuko zarete milioika daturekin lan egin genuela. Data bilketa egin zen 2023ko urrian, eta orain aurkeztuko ditudanak dira labur-labur, data bilketa horien emaitza nagusiak. Lehen emaitza hizkuntza gutxitutzat ditugun hizkuntzen presentziari dagokiona da. Orduan, ezkerreko grafikoan dituzue plataforma bakoitzean aurkitu ditugun hizkuntza kopuruak, absolutuak, bai audio kanaletan, bai azpidatzi kanaletan urdinez, eta bai audio deskribapenetan. Audio deskribapena, ez badakizue, audio deskribapena da itsuentzat egiten den irudiaren deskribapena. Orduan, filme bat ematen ari direlarik, itsuak entzun egiten du elkarrizketa, baina ez daki pantailan zer dagoen. Orduan, elkarrizketaren tarte isiletan audio deskribapen kanalak egiten duena da deskribatu. Bi personajeak tabernan daude, eta bat hurbildu zaio besteari, eta esan dio. Eta orduan, entzuten da, elkarrizketa normal, eta hori da audio deskribapena. Eta itsu bati permititzen diote nola edo ala filma jarraitzea. Eskumako grafikoan daukazuena da, aurkitu ditugun 5 hizkuntza gutxituak. Europan dozenaka hizkuntza gutxitu daude, 60 bat edo dira Europan mintzatzen diren hizkuntza gutxituak, eta horietatik 5 baino ez dira ageri gure kontaketan. Esan behar da, gure laginean ezala Irlanda sartu, beraz hemen segurazki Irlandako gaelikoa agertu beharko litzateke, baina badakigu Irlandako gaelikoaren presentzia plataformetan oso urria dela, beraz, ez luke asko aldatuko argazkia. Orduan, aurkitu ditugu 3 hizkuntza gutxitu bakarra dira katalana, galiziera, euskara, luxemburgera eta galesa. Baina, 5 horien artean ere alde oso handia daude. Katalanak du presentzia handiena, 3 plataformetan, eta euskarri ezberdinetan, galizierak eta euskarak antzeko presentzia dute, eta gainerako biak, luxemburgera eta galesera oso presentzia anekdotikoa dute. Eta hemendik kanpo besterik ez dago. Eskoziako gaelikoz ez dago ezer, oksiteraz ez dago ezer, korsikeraz ez dago ezer, bretoineraz ez dago ezer, gainerako Europako hizkuntza gutxituak ez dira batere agertzen 3 plataforma hauetan. Hau da lehenengo emaitza nagusiena. Europako hizkuntza gutxituak ez dira iritsi, praktikan 3 salbuespen kenduta plataformetara. Eta 3 horiek, hain zuzen, estatu espainoleko hizkuntza koofizialak dira. Hemendik gero aterako ditugu ondorio batzuk. Plataformetara iritsi izanak ordea ez du esan nahi hizkuntza horiek kokapen honean daudenik herrialde horretan, estatu espainolean. Eta 2 grafiko horiek erakusten digute. Batean audiokanalak agertzen dira, 3 plataformetan, eta bestean azpidatziak. Orduan, grafiko horiek egiten dute
Hizkuntza bakoitzak letra txikiz daude, baina marra bakoitza hizkuntza bada, lehena ingelesa izanik, lehena espainola izanik eta bigarrena ingelesa. Hizkuntza bakoitzean zenbat film agertzen diren, zenbat kanal agertzen diren audioan edo azpidatzian eta urrenkeran daude ordenatuta eta ikusten duzu katalana non gelditzen den audiokanalen kasuan eta euskara eta galizira non gelditzen diren eta azpidatzien kasuan berdin. Kontuan hartu eta katalana dela Espainian gehien hitz egiten den bigarren hizkuntza, 9 milioi hiztun ditu. Galiziera da 3. eta euskara da 4. Pues ikusiko duzue beste hizkuntza askoz gehiago, askoz presentago daudela Europaino estatuko rankinetan. Hau da estatuko rankin, ez da Europakoa, estatukoa soilik. Beraz, 3 hizkuntza horiek dira guztien artean ondoen daudenak, baina horrek ez du esan nahi ondo daudenik. Oso azpian daude. Beste alde batetik, esan beharra dago, 3 plataforma hauez gain, herrialde bakoitzean badirela beste plataforma batzuk, ez da Estatu Espainolaren kasuan, Euskal Herriaren kasuan, edo Euskal Herriaren kasuan, aipatuko genituzke filmin batetik, enpresa pribatu bat, katalana, eta primeran, enpresa edo plataforma publikoa, eta Kataluniaren kasuan, filmin daukagu berriz ere, eta 3kat publikoa. Ikusten dena, grafikoak erakusten duena da bai kasu batean eta bai bestean, bertako plataformek, estatuko edota erkidego autonomikoko plataformek, askozen eskaintza handiagoa dutela bai azpidatzietan, bai audioetan, bai euskaraz eta bai katalanez. Euskaraz Euskal Herriko kasuan, katalanez Kataluniako kasuan. Eskaintza askoz handiagoa da, bereziki primeranen kasuan Euskal Herrian eta filminen kasuan Katalunian, enpresa globalena, plataforma globalena baino. Eta datu hauek erakusten dutena da, plataformek hizkuntza batzu sartzea edo ez sartzea, ez dela materialaren eskuragarritasunaren edo publiko potentzialaren auzia. Hemen erabaki politikoak daude. Plataformek zergatik ez dituzten hizkuntza batzu sartzen, euskatik bai, erabaki politikoa da plataformena. Eta primeranek egiten badu erabaki bat euskarazkoa sartzeko, eta materiala eskuragarri baldin badu, alegia bikoiztutako pelikulak edo azpidatzitako pelikulak lortzen baditu, berdin lortu litzake Netflixe, Primek edo Disneyk. Areago, kontuan hartuta, bai primeran, bai filmin, bai 3kat, askoz ere enpresa txikiagoa direla publiko zein pribatu, plataforma handia baino. Beraz, hau da ondorio garrantzitsu bat. Politikak zerikusi handia du. Beste auzi bat lehen esan dudan moduan da, ingelesaren kokapena zein den herrialde bakoitzeko hizkuntza nagusiaren edo ofizialaren aldean. Eta ondorioa argia da. Ingelesa da nagusi plataforma guztietan, formatu guztietan eta herrialde guztietan salbuespen gutxi batzuekin. Honek ondorioak ditu Europako hizkuntza ofizial hainbaten kasuan. Kasu batzuetan, adibidez Finlandian, plataformetan ez dago pelikula bat bera ere finlandesez, baina ez bikoiztuta, ez azpidatzita. Orduan, ikus daitezken pelikulak ikus daitezke ingelesez. Islandian antzeko egoera dago, ez hain larria, baina antzekoa. Pentsa daiteke, ohitura dagoela jatorrizko hizkuntzan ikusteko, beraz, horrela ingelesera ikasten dute egia da, baina era berean egia da ingelesa jakitea ezinbesteko bihurtzen dela herrialde horietan, plataforma hauek disfrutatu ahal izateko. Eta kasu batzuetan, Islandiaren kasuan adibidez, jadanik kezka oso handia dago, gazteen artean ari delako edatzen ingelesa islanderaren gainetik, baina ez plataformak ikusteko, baizik eguneroko bizimoduan. Eta hizkuntza ofizial, baina txiki batzuen kasuan hori larria da.
Horregatik, hasieran esaten nuen, behar bada hizkuntza gutxituak eta ofizialak ez direnak, agian begiratu liezaieketela, edo hitz egin ahalko luketela hizkuntza ofizial estatal batzuekin, nolabaiteko aliantza bilatzeko, eta ingelesari dagokion tokia emateko, eta ez hegemonia erabatekoa gero eta handiagoa gainera. Gainera, bestalde batetik, orain ikusiko dugun moduan, ingelesaren nagusitasunak ondorioak ditu baita irisgarritasunaren auzian ere. Izan ere, ikus-entzunezko produktuak asko irisgarri egiten dira, irisgarri egiteak esan nahi du, edo azpidatziak ipentzen direla pertsona gorrek, edo entzuteko zailtasuna dituztenek, jarraitu ahal izan dezaten azpidatzien bidez, edo audio deskribatu egiten direla pertsona itxuek jarraitu ahal izan dezaten. Baina bai, azpidatzi bai audio deskribatu hizkuntza batean egiten da. Eta hizkuntza hori nagusiki ingelesa da. Kasu askotan. Horrek esan nahi du, gorrek eta itxuek irisgarri, film horiek irisgarri egiteko behar dutela ingelesa jakin. Bai irakurtzeko kasu batzuetan, bai entzuna ulertzeko beste kasu batzuetan. Eta beraz, irisgarritasuna jartzen du hizkuntzaren menpe, ahozko hizkuntza baten menpe, ingelesaren menpe kasu honetan. Kontuan hartzen badugu, ezgaitasun sensorialak dituzten pertsonentzat gauza batzuk zailagoak direla eta hizkuntzak ikastea zailagoa egiten zaiela berez, bigarren, hirugarren hizkuntza bat ikastea, are zailagoa egiten zaie, baina irisgarritasuna horren menpe geratzen da. Eta era berean, esan behar dugu ez dugula aurkitu katalogoetan zeinu bidez emandako edo zeinu hizkuntza bidez emandako filmik. Eta kontuan hartu behar da, gorra askorentzat zeinu hizkuntza direla euren hizkuntza naturalak, ahozko hizkuntzaren faltan. Beraz, hemen lotzen dira, hasieran esan dudan bezala, irisgarritasunaren auzia eta hizkuntzaren auzia. Gogoratu zeinu hizkuntzak ere, hizkuntza gutxitu gisa katalogatzen direla. Azkenik, aipatu ditut Europar hizkuntza aitortuak ez diren hizkuntzen auzia, eta hemen esan behar da, plataformetan presentzia handia dutela hizkuntza hauek, batzuk bereziki, arabiera, turkiera, kantonera, mandarinera, indiako hizkuntza batzuk, eta abar, presentzia oso handia dute, baina plataforma batetik bestera alde handiak daude. Adibidez, arabieraren kasuan, eskaintzan handia dago Netflixen eta Prime Videon, bai audioan edo bai azpidatzian, aldiz, Disney ez dago ezer ere. Pentsatzen badugu, Europan zenbat umek duten lehen hizkuntza arabiera, etxeko hizkuntza dutelako, milioika ume izango dira segurazki, milioika pertsona Europan arabieraz mintzo direnak eta etxean mintzo direnak, horientzako Disneyk ez du ezer ere eskaintzen. Orduan, ume horiek edo beste hizkuntza batzuetara jo behar izate dute, ingelesa edo tokien tokiko hizkuntza ofiziala, edo beste barik joko dute beste plataforma batzuetara beraientzako programazioa arabieraz ere ematen dituztenak. Honekin iristen garaia ondorio batzuk ateratzera, lehenengo ondorioa esan dezagun metodologiko politikoa dela, hau lehen hurbilpen bate izan da, ez dugu ezagutzen honelako lanik inoiz egin denik, baina zabaldu egin beharko litzateke. Lan hau modu sistematikoan, eta modu sistematikoan egin beharko litzateke, gainera badakigu jakin panorama oso aldakorra dela, adimen artifizialaren erabilerarekin eta merkatuko joerengatik ere, hizkuntza gero eta gehiago sartzen ari dira plataformetan, hori egia da, bikoizketa automatizatua ere ateioka dago, jadanik egiten da, baina oraindik ez hain
kalitate handikoa, baina laster batean segurazki izango da. Azpidazketa automatikoa jadanik egiten da, eta horrek asko handitu du azpidatzien eskaintza. Baina egia da ere, naiz eta hizkuntzen presentzia gero eta handiagoa izan plataformetan, egia da ere, adibidez, ingelesa bada, ingelesa beti duala arinago beste guztiak baino. Beraz, honek beharko luke batetik behaketa sistematikoa, egunez egunekoa, eta horren ondorioz, bigarren ondorioa izango litzateke, behaketa zehatz horrek balio lezakela Europan eta bai estatuetan aniztasun politikak diseinatzeko. Oso deigarria da bere politika batzuk, ikus-entzunezkoen politikak, anistasunaren izenean defendatzen dituzten erakundek, Europako erakundek, hizkuntzari begiratu ere egin ez egitea. Anistasuna bada, ezin da izan industria anistasuna, baizik kultura anistasuna behar du. Eta kultura anistasunaren barruan hizkuntza anistasuna ere sartzen da. Hirugarren ondorioak zerikusia du ingelesaren hegemoniarekin, ekoizpenean duen nagusitasuna, hau da, zinemagintza, ikus-entzunezko gintza, ekoizpenean nagusi hegemoniko den bezala, hizkuntzen arloan ere hegemonikoa da. Eta honek arazoa planteatzen ditu herrialde askotan eta hizkuntza askotan. Beste ondorio bat da, lehen aipatu den politikaren eragina. Ez da kasualitatea plataformetan nolabaiteko presentzia duten ia hiru hizkuntza bakarrak izatea katalana, euskara eta galegoa, ez da kasualitatea. Hiru komunitate horietan batetik badago egiturak eta politiko bat, eta egiturak eta politiko horrek permititu izan du, adibidez, telebista propioak izatea euren hizkuntzan, eta horre sortu du ikus-entzunezkoen industria bat, sortu du ohitura bat, eta hori egia da, baina egia da ere, hiru lurralde horietan, bereziki Katalunian eta Euskal Herrian, gizarte mugimendu sendo bat egon dela eta dagoela, plataformetan ere, euren hizkuntza erreklamatzeko. Eta horrek izan du gero isladarik mugimendu politikoetan, gogoratuko duzu duela 13 urte ikus-entzunezkoen lege berria eztabaidatu zenean, Estatu Espainolean, egon zen debate oso handia eta azkenean legeak jaso zituela eskakizun batzuk plataformetan hizkuntza gutxituak ere sartzeko. Oso modu eskasean eta oso mugatuan, baina zerbait eragin zutela esango luke. Eta ondorio administratibo legal zuzen gutxi izan arren, azkenean plataformek ikusten dute joera hori, ikusten dute eskakizun hori, eta nolan edo ala erantzuteko aukera dago. Erreklamatzen ez danean aukerarik ez dago. Eta beste alde batetik, ikusten da baita garrantzitsua den politika, adibidez hartzen badugu Netflixen kasuan, Netflix plataforma presente dago Hego Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herrian, baina daia Netflix Espainia, Netflix Frantzia. Netflix Espainiak eskaintzen du, beraz Hego Euskal Herrian eskuratu dezakegu, eskaintzen ditu gaur egun 26 bat film euskaraz. Netflix Frantziak, hemendik kilometro gutxira, bat bakarra eskaintzen du. Orduan, plataformak berak eskaintza oso ezberdina du estatu batetik bestera. Beraz, berriz ere, auzia ez da produktuen eskuragarritasuna edo publikoa, hemen auzia da politikoa erabat. Eta ekintza politikoa auzia handia du. Eta azkenik, irisgarritasunaren auzia dago, irisgarritasunaren auzia ezin da beriztu hizkuntzaren auzitik, biak bateratsu doaz, zeren azken batean irisgarritasuna oinarritzen da asko, ahozko hizkuntzetan. Bai ahoz eta bai idatziz, baina azken batean ahozko hizkuntza oralak esate zaie, ahozko hizkuntzak, eta beraz, irisgarritasunaren auzia ezinbestez lotu behar da hizkuntzaren auziarekin. Bueno, espero nuen, baina luzeago geratu zaite aurkezpena,
Baina, bueno, espero dute argi-garbi gertatu izana. Ondo izan, agur.